joko bat, proposamen bat, ze honek denak ze zentzu edukiko luke ezpalitz dibertsio bat hartin. Galdera bada, eta zu zeintza? Agian zure profesioa erantzuntzu, etza, zure profesio etza, ze zure profesioa hasi aurretik jaba zinen. Gurasua, agian esantzu. Gurasua izan aurretik, bazinen. Agian esan guzu, ez dakit, guan triste xamarnoz, tristura, edo alai xamarnoz, alaitasuna. Alai edo triste hon aurretikan, emozio egoera horren aurretikan, ja, bazinen. Pentsamendua. Pentsamendu hoi, aldakorra da. Eta zu pentsamendu hoi torri aurretik, ja, bazinen. Eman, hurrengo bideon erantzuna. Aiatuko da.